Bidegabekeria egoera batean neutrala izatea erasotzailearen alde egitea da. Desmond Tutu bakearen Nobel saridunaren hitzak gogora ekarri dituzte gaur Iruñean, datorren astean Palestinaren alde egingo dituzte manifestazioak iragartzeko. Israelek Gazaren aurkako azken bonbardaketak eta sarraskia abiatu zuenetik urtebetera berehalako su-etena eta genozidioaren amaiera eskatu dituzte mundu osoko hirietan, eta deialdi horrekin bat eginez Palestinaren aldeko eragile nagusiek bi manifestazio egingo dituzte Euskal Herrian, bata Bilbon eta bestea Iruñean. Biak egun berean, urriaren 5ean Bilbokoa eguerdiko 12etan abiatuko da Jesusen bihotzaren plazatik, eta Iruñekoa berriz arratsaldeko 6etan Golem Baiona zine aretoen paretik. Maria Txibite Nafarroako gobernuko presidenteak eta Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak kontzertu ekonomikoen aldeko defentsa bateratua plazaratu dute. Komunikabide bidalitako eskutitz ireki batean, bi Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako gobernuburuek egonkortasun eta segurtasun juridikoaren aldeko tresna direla argudiatu dute besteak beste. Hiru gazte etxegabetu dituzte gaur goizean Bilboko Alde Zaharrean. Azet etxebizitza sindikatuak salatu duenez, bortxaz kanporatu dituzte bizitokitik eta ez diete inongo alternatibarik eskaini etxegabetzea salatzeko eta kaleratuei elkartasuna adierazteko manifestazioa egin dute gaur arratsaldean. Mila 1981 gertatutako ETAren atentatu batengatik epaitzeko azken saiakera ezertan gelditu ostean, orain Auzitegi Nazionalak Jaione Jauregi Lezoarrari ezarritako kautelazko neurriak bertan behera utzi dituzte. Erabakia Espainiako Entzutegi Konstituzionalak eman du eta horrekin Estatu espainoletik ateratzeko baimena izango du, nahi izanez gero, pasaportea itzuliko zaio eta. Israelgo gobernuak bere horretan dirau Palestina eta Libano erasotzeko aferan. Pasaden larun batean Zisjordaniako Al-Jazeraren egoitzan sartu eta berau itxiarazi zuen armada sionistak. Gainera, Libano hegoaldeko herritarrei euren etxetatik alde egiteko esan die, Hezbollak bertan armamentuak gordetzeko erabiltzen omen dituen hainbat eraikinen aurka egiteko intentzioa baitute. Aurreko astean iragarri zuen agurra Gatibu taldeak, mende laurdena beteko dute elkarrekin datorren urtean eta urte-urren borobil hori baliatu nahi izan dute despedidarako. 2025ko abenduaren 13an Barakaldoko bete erakustazokan kontzertu erraldoia egiteko asmoa azaldu zuten eta gaur jarri dituzte sarrerak salgai. Goizeko 8etan zabaldute horretarako aukera eta ordu gutxian iragarri dute guztiak saldu dituztela. Eta harrera beroa ikusirik beste despedida kontzertu bat ere antolatu dute aurreko egunerako. 2025ko abenduaren 12an izango da emanaldi hori eta gaur bertan jarri dituzte sarrerak salgai arratsaldeko 4etatik aurrera. Gabon eta ongi etorri, Maria Txibite eta Imanol Pradalesek Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroko kontzertu ekonomikoen aldeko defentsa egin nahi izan dute beste behin ere. Komunikabideei bidalitako eskutitz ireki batean, bi gobernuburuek autogobernuaren giltzarria eta eskubide historikoa direla baieztatu dute, baita erabateko segurtasun juridikoa duten tresnak direla gaineratu ere.
Asteburu honetan ospatu du EH Bilduk bere konferentzia politikoa. Pasaden larunbatean elkartu zen koalizio sobiranista Donostian eta Euskal Herriaren nazio izaera azpimarratzeaz gain mahai politikoak 3. kongresua arautzeko egindako proposamena ere onartu dute. Neoliberalismoa porrot egin du eta zentzu horretan hori oinarri bezala hartu behar dugu gure politikak planifikatzerakoan eta gure proposamenak egiterakoan. Eta horrekin proposamen bat beraz. Euskal Herria Bilduk uste du, benetan Euskal Herrian nahi baldin bada zerbitzu publikoak berriz ere duinak izatea. Euskal Herrian aldaketa klimatikoaren kontrako politikak benetan eraginkorrak izatea. Gure ehun industriala lurrari lotua eta lurralde honi eta nazioni lotua nahi balin bada. Genero arrakala gainditu nahi balin bada. Aberastasuna banatu nahi balin bada. Horrek halabeharrez eskatzen dula politika antineoliberalak egitea publikoan. Euskal Herria Bildu argi eta garbi planteatuko du. Euskal Herria nazio badela eta errespetoa zor zaiela. Ez bakarrik nazional mailan, baita ere herritar bakoitzari herri honetan. Hori izango da gure posizioa eta posizio hori defendatuko dugu, ahalik eta hobekien eta ahalik eta irrifar handiarenekin. Jaione Jauregi Lezoko presoiak Gantera itzuli ahal izango du, horrela nahi izanez gero Espainiako Entzutegi Nazionalak bere aurkako azken neurria altxatu ostean. Estatutik ateratzea baimendu du Auzitegi Nazionalak ezarritako kautelazko neurriak baliogabetuz. Aste honetan zehar erabakiko du Espainiako Auzitegi Nazionalak Miguel Ángel Blancoren erailketaren inguruan auzia preskribatzen den ala ez. 1997ko uztailean baitu eta erail zuenetak Blanco Ermuako Alderdi Popularreko zinegotzia zena. Hori dela eta Mikel Albizu, Soledad Iparragirre eta Iñaki Grazia Arregietako ustezko buruzagi ohiak auziperatu nahi dituzte hainbat mediotan argitaratutakoaren arabera. Euren defentsak ordea ekintza hauek preskribatu egin dutela argudiatu du 20 urte baino gehiago pasa direlako hilketa egin zenetik. Pasaden asteburuan ospatu da Iruñean San Fermin txiki. Eguraldia lagun izan ez badute ere, iruindarrek eta gerturatutako gainerako herritarrek festari eutsi zioten bai larunbatean eta baita igandean ere, eta kontzertuez, kalejiraz edota buru handi eta erraldoiez gozatzeko aukera izan zuten besteak beste. Aldapako San Ferminak izan ditugu asteburu honetan Iruñean, edo iruindarreko bezagutzen duten bezala San Fermin txikito. Gozuan salsa, burutik, ezpika eta DJ ezberdinek txosnetako gauak girotu dituzte asteburuan zehar, naiz eta eguraldiak ez duen lagundu. 12 terditan, Korazionisten elizan egitekoa zen txupinazoa Santo Domingoko aparkalekuko auzoguneko espaziora eraman dute, euria etengabe airi baitzuen. Eskola ezberdineko botxikiek jaurti dute aurtengo txupinazoa. Euriz beteriko asteburua izan da larunbat arratsaldean erraldoi eta buru handien eta La Pamplonesaren irteera bertan bera utzi zuena. Hala ere, jendeak ez dio kaleko giroaz gozatzare utzi.
Igandean zerua gris eta goibelduta zegoen arren, festa ez zen gelditu eta Iruñeko alde zaharra jendez bete zen ikuskizun eder batez gozatzeko gogoz. 11etan urduritasuna nabaria zen, batez ere autobus geltokian. Ohikoa ezen bezala buru handiak ez ziren Ezpeleta jauregitik atera. Gurasoak baina batez ere txikiak erraldoi eta buru handien konpartsaren kalejira hasteko irrikaz zeuden. Duguna dantza taldeak bere ohiko kalejira egin du eta udaletxean ohikoa den ezpata dantza ikusgarria eskaini dute. 12etan Basilikako sarrera jendez gainezka zegoen prozesioan Sanferminei laguntzera hurbildutako herritarrez. Kaleak jendez beteta zeuden, jaiaz gozatzeko asmoz. Tabernetako terrazak bizi lagunez beteta zeuden eta ez zuten aukera galdu nahi izan beren kuadrillekin elkartu eta bermut hartzeko. Zaintzaraba elkarteak salatu du Arabarren etxean, zaintza kalitate eskasa ematen zaiela egoiarrei eta egoera larria dela azpimarratu. Luxuzko hotela bailitzan saldu zuten eta egoerak antza handiagoa dauka beldurrezko pelikula baten gidoi batekin horixe adierazi dute ohar batean. Besteak beste, nola egin diren jakiterik ez dagoen ubeldura eta zauriak, mespretsuzko komentario eta errespetu faltak, 29 graduko temperatura gauez eta medikazioa ematerakoan akatsak izan direla salatu dute. Gizon bat atxilotu dute asteburuan uharten herriko festetan adin txikiko hainbat pertsona ukitzea egotzi diotelarik. Herriko udalak ekintza hauek gaitzetsi ditu ohar baten bidez. Udaltzaingoak atxilotu zuen gizona barraketako langilea dena eta emakumearen aurkako indarkeriaren auzitegiaren esku dagora. 3 gazte bortxaz etxegabetu dituzte Bilboko Alde Zaharrean. Azetek jakinarazi duenez etxebizitza sindikatuko kide bat ere atxilotu dute. Gaurkoa bezalakoa, kapitalaren adar armatua den poliziarekin bitarteko 3 gazte bortxaz kale gorriak utziz eta jabetza pribatua izateko ustezko eskubidea defendatuz gure bizitzen gainetik. Beste etxe bizitza utz bat, 3 pertsona gehiago kale gorriak. Araban, etengabeko arreta gune berri bat irekiko dute Gasteizen, Lakoa Bizkarran. Halaxe jakinarazi du Eusko Jaurlaritzako osasun sailburu den Begoña Pedrosak. Arabako hiriburuko bigarrena izango da, Santiago ospitalean antzerako beste bat baitago. Azken urteetan zehar egindako aldarrikapenetako bat izan da arreta gune berri baten irekiera. Osasun sailburuak bigarren etengabeko arretagune baten irekiera iragarri du Gasteizen, hainbat urtez egindako eskaeren ondoren. Lakoa Bizkarrako osasun zentroan egongo da kokatuta etengabeko arretagune berria, eta hiriko bigarrena izango da Santiago ospitaleko gunearekin batera. Lakoa Bizkarrako osasun zentroa Gasteizko Duke de Wellington kalean kokatuta dago, tranbia geltoki aurrean eta Txagorritxu ospitaletik gertu. Alberto Martínez osasun sailburuak ez ditu irekiera datarik eman, eta giza baliabideak eskuragarri daudenean jarriko dela martxan adierazi du. San Martineko etengabeko arreta gunearen itxieraren ondoren Santiago ospitalekoa izan da hirian irekita egon den bakarra. Bilbon 3 dira irekita dauden etengabeko arretaguneak, Begoña, Deustu eta Errekalde barrutietakoak hain zuzen. Donostian berriz Gasteizen bezala bakarra dago irekita eta 2 errefortzu puntu ditu asteburuetan.
Nafarroako gobernuak Palestinako Islarientzako Nazio Batuen Agentziaren lana aintzatetsi nahi izan du. Tuteran gauzatu zuten omenaldia larunbatean, irailaren 21 bakearen nazioarteko eguna dela aprobetxatuz. Nafarroako gobernuak Palestinako Islarientzako Nazio Batuen Agentziak egiten duen lana aitortu du Tuteran. Hilaren 21 bakearen nazioarteko eguna dela eta egindako ekitaldi batean. Lan horrek nazioarteko tentsio handiko une batean, iluntasun zabalean, oraindik itxaropen argi txikiak geratzen direla gogorarazteko balio duela adierazi du Maria Txibite lehendakariak. Me temo, por tanto, que el mandato eventual de las Naciones Unidas se va a extender mucho más. Sirva este premio como reconocimiento al camino recorrido, pero sobre todo como apoyo a la inmensa labor que queda por delante. Eneberen agentziak Sirian, Libanon eta Jordanian zein Gazako eta Cisjordaniako lurraldetan dauden errefuxiatu palestinarrei hezkuntza, osasuna, laguntza humanitarioa eta gizarte zerbitzuak bermatzea du helburu. Ildo beretik, Txibitek halaber gogorarazi du Gazako zerrendak, eskolak eta ospitaleak berreraikitzeko 40.000 milioi dolar beharko direla. Eta 2 milioi errefuxiatu baino gehiagoren osasun fisikoa eta mentala errehabilitatzeko belaunaldien lana izango dela. Raquel Martí, UNRWA Espainiako zuzendari exekutiboa ekitaldian egonda ere, eta eskualdeko herritarren babesa eskertu du. Agentzia 2006an herrialdean lanean hasi zenetik. Por favor, no se acostumbren a lo que está pasando en Gaza. No permitan que el ataque a civiles, hospitales, escuelas, refugios y personal humanitario se vuelva algo aceptable. No dejen de hablar de Gaza, no dejen de hablar de Palestina, no aparten la mirada, aunque duela. UNRWAk eta bere bazkideek amaitu berri dute polioaren aurkako kanpainaren lehen fasea Gazan. 10 urtetik berako 548.000 aurri baino gehiagori jarri diete polioaren kontrako txertoa Gazako zerrendan. 26 ardi erasotu dituzte Otsoek asteburu honetan Araban. 8 dituzte eta 18 larri zauritu dituzte. Hori dela eta Eusko Jaurlaritzak Otsoa babes bereziko animalien zerrendatik ezabatzeko eskatu dio Espainiako gobernuari, abeltzainek euren animaliak babesteko beste neurri gehiago hartu alditzaten. Otsoak 26 ardi erasotu ditu asteburuan Araban, Kuartangon, 8 ardi eta 18 gaizki zauritu ditu. Gaur egun Euskal Herrian 2 otso talde daude, bata Bizkaiko mendebaldean eta bestea Arabak Burgosekin duen mugatik gertu. Animalia horien erasoek gehien kaltetutako abeltzainak Karrantzan, Urkabustaizen, Kuartangon eta Aiaran daude. Horregatik Amaia Barredo Jaurlaritzako landa garapen eta nekazaritza sailburuak babesa agertu die abeltzainei eta Otsoa Lespretik babes bereziko erregimenan dauden basa espezien zerrendatik entzeko eskatu dio Espainiako gobernuari. En principio hemos trasladado al ministro Luis Planas de Agricultura la necesidad de reconsiderar la calificación la protección del lobo a una categoría de menor protección de cara a que estas explotaciones puedan tener medidas de control que les permita sobrevivir. Antzeko idazki bat ere igorri zitzain Jaurlaritzatik Teresa Rivera orduko ministroari 2023ko ekainean, baina etzen erantzunik jaso. Bada igande honetako Amurrioko 30. hartzen egunean sailburua bertan izan dela Uaga Arabako nekazarien sindikatu ere kexu agertua erasoengatik eta edapenari aurre egiteko egiturazko neurriak eskatu ditu. Nekazarien sindikatuarentzat Jaurlaritzak argitara manduen Otsoaren kudeaketa planaren zirriborroak arazoa ez konpontzaz gain Otsoa lurralde osora zabaltza ahalbidetzen du eta abeltzaintza estentsioa alde batera uzten du. Gogorarazi duenez 2020an Jaurlaritzak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako espezie mehatxatuen katalogoan sartu zuen Otsoa, eta Espainiako gobernuak berriz 2021an babes bereziko erregimenan dauden lespre basa espezien zerrendan. Ondorio zedatzen ari den espezie horren eiza eta kontrola debekatu ondoren populazioa handitu egiten da, eta horrekin batera sindikatuaren arabera abeltzaintzaren aurkako erasoak eraso horietako asko desagertzeko arriskuan dauden arraza autoktonoi jasaten dituzte. Testuinguru horretan Uagako jukatu du potxokak, ardizasiardiak, azpigorriak edo beilurrikarak Otsoak baino gutxiago direla.
Araban aurreikusita dauden 22 proiektu fotovoltaikoren aurkako protesta gauzatu da pasaden asteburuan, horrela ez eta Gorbeialdea defendatu plataformek antolatuta. 411 gurutze landatu zituzten Lubinau Kontseiluko lursai batean lurralde osoa irudikatzeko asmoz. Makroproiektu hauek landa eremua eta nekazaritza kaltetuko dituztela salatu nahi izan dute bi erakundek. Araban egin nahi diren proiektu fotovoltaikoen kontra elkartu dira horrela ez eta Gorbeialdea defendatu herri plataformak. Joan den hilabetearen hasieran Eusko Jaurlaritzak argitaratutako 22 proiektu fotovoltaikoek xede ekonomikoa soilik dutela salatu dute herri plataformek. Landa ingurumenaren eta nekazaritzaren kaltetan. Araba osoa irudikatzeko helburuarekin 411 gurutze jarri dituzte Lubinau Kontseiluko lursai batean protesta moduan. Deskarbonizazioa industriak landa lurrak bereganatzeko aitzakia dela adierazi dute herri plataformek. Eta administrazioak landa eremuaren errealitatea ez duela ulertzen ez da errespetatzen ere salatu dute. Gainera, proiektuen aurkako erresistentzia ahultzeko mezu kontraesankorrak zabaltzea leporatu diote administrazioari. Bestalde, zubiak eraikitzeko borondatearen mezua bidali diete Eusko Jaurlaritzari eta Arabako Foru Aldundiari. Energia trantsizio arduratsu eta errespetuzko baten alde egin dezaten. Bizkaiko Foru Aldundiak Bat Dorrea proiektuaren bigarren fasea aurkeztu du gaur goizean Bilbon, bertan izan da Xabialo. Bat Dorrearen bigarren urteurrena aprobetxetuta Bizkaiko Ekintzailetzaren nazioarteko zentroak iragarri du bikoiztu egin duela espazioa Dorrearen 5 solairu gehiago inauguratuta. Bigarren fasearen aurkezpenean izan dira Elisabet Etxenobe Bizkaiko aldun nagusia, Juan Maria Burto Bilboko alkatea eta Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzaren lehendakaria. Ekintzailetzaren nazioarteko zentroa dan honek, ekintzailetzaren eta barrikuntza irekiaren arloan dauen erreferentziazko posizioa gogorarazo guradot gaur zuon aurrean. Bizkaian, oraina ere egiten gabiltz, etorkizuna jomugat hartuta, betibe gure ekonomia hobetzeko eta enpresen lehiakortasuna areagotzeko konpromesoa hartuta. Gure gizartearen, hemen bizi diren persona guztien bizi kalitatea hobetzeko. Gaur, baten bigarren fase honetan, ilusioz eta konfidantzaz begiratzen dugu aurrera. Hego Euskal Herriko gutxieneko soldataren eztabaidak aurrera dirau gizarteko eragileen artean. Euskal Herriko pentsiodunak elkarteak mobilizaziorako deia egin du gutxieneko kopuru propio bat lortzea izpide izanik. Ela sindikatuak berriz 1.700 eta 95 euroko soldata minimoa zartzeko eskatu du. Lan gatazkei dagokionez Sansundegi autobus enpresak 3 hilabeteko ERTEa iragarri du. Sansundegi autobus enpresak ERTEa iragarri du ia langile guztientzat, 300 langile likidezia faltagatik. Sansundegi sakanako autobus eta karrozeria enpresa historikoak zailtasun ekonomiko handiak ditu. Enpresak duela 2 egun bakarrik jakinarazi zuen hartzekodunen aurre konkurtsoa eskatu duela. Hartzekodunekin eta inbertitzaileekin negoziazio irekian denbora irabazial izateko, bere hazkunde helburuak betetzeko eta jarraipena ziurtatzeko akordioa lortzeko.
Konpainiak dagoeneko jakinarazi die langilei espediente hori hasi dela eta kontsultaldia irekia da akordio bat lortzen saiatzeko. Hasiera batean, 3 hilabeteko iraupena izanen du aurre konkurtsoan ezarritako denborak. Enpresak zorrak negoziatu edo birfinantzatu ahal izateko, eta enpresa jarduerarekin arazorik gabe jarraitzeko. Azken hilabete hauetako likidezia faltak arazo larriak ekarri ditu hornidurak bermatzeko, eta horrela eraikuntzari aurre egiteko. 3 hilabeteak izango lirateke enpresak bere buruari eman dion epea pilatutako zorra ia 50 milioi euro berriro negoziatzen saiatzeko. Suntsundegi historia gehien duen euskal enpresetako bat da. Irungo lantegia 1954an hasi zen ekoizten eta 12 urte geroago Altsasura joan zen. Krisiaren edadura argi geratu da astearte honetan Mikel Irujo Nafarroako Industria eta Trantsizio Ekologiko eta Digitaleko Kontseilariak Nafarroako Parlamentuan egindako agerraldian. Arazoak arazo, sailburuak nabarmendu du txostenak goranzko joera argia duela eta aurrera egitea aurre ikusten dutela. Nazioartean Israelek ekialde hurbileko guda elikatzen dirau, asteburuan Al-Jazeraren Zisjordaniako egoitzan sartu eta berau itxi zuen armada sionistak. Gainera, Libano hegoaldeko herritarrei beraien etxeetatik alde egiteko esan die, eremu hori erasotzea aurre ikusi baitute Hezbollak bertan armak gordetzen dituenaren argudiapean. Move out of harm's way for their own safety. I want to repeat, move out of harm's way immediately. هذا مكتب رسمي لأنه صحيح تقدر تقرأ مش أي مشكلة وهذا خليه معك اسمع هذا الأمل اللي معنا على الأرض ايش الموبايل شيله Era berean, Gazaren kontrako oldarraldia koska bat estutu zuenetik eginiko aieraso edatuena gauzatu du Israelek gaur Libanon, are gehiago erasoak hiribururaino eraman ditu Tel Avivek eta gutxienez 200 eta 74 pertsona hil eta 1000 baino gehiago zauritu dituzte. Eta gaiz aldatuz, alderdi sozialdemokratak irabazi ditu Alemanian gauzaturiko azken hauteskundeak. Atzo Brandenburgon izandakoak, hain zuzen ere, hala ere alderdi ultraeskuindarra gertu gelditu da puntu batera soilik. Alderdi sozialdemokratak irabazi ditu igande honetako hauteskundeak Brandenburgon, Alemanian, 21,2 babesarekin. Alemaniarako alternatiba alderdi ultraeskuindarra baino puntu bat gehiagorekin lortu du. Ezkerreko Sarabagenek aliantza 3. postuan gelditu da 12,2 babesarekin, eta Batasun Kristaudemokratak botoen 11,8 lortu ditu. 4. postuak berdeak leudeke, 5%, ordezkaritza lortzeko minimoa baino ozta gorago. Die Linke eta BVB boto emaile libreak eskualdeko parlamentutik kanpo geratuko lirateke portzentajez, baina eserlekuren balor dezakete zuzeneko hautaketaren bidez. Parte hartzeari dagokionez asko igo da, 164 ingurukoa dela uste da 2019 egindako azken eskualdetako hauteskundetako 161,3 baino asko handiagoa. Kontuan izan behar da gainera Brandenburgok Berlin inguratzen duela, eta 1990etik sozialdemokratak agindu dutela betian. Baina oraingo bozetan espero zen Brandenburgon ere AfD Alemaniarentzako alternatiba eskuindarrak irabaztea. Azkenean ordea soziodemokraten alde egin dute botoek puntu batengatik irabazi baitute. Euskal Herrira bueltan kulturarloan zinemagintzan murgilduta dabil Donostia azken egunotan, ostiralean ekin zion zinemaldiaren 72. edizioak eta bertan izan da ekine atorra sagasti. Adi.
Gabon, Donostia, here now in Basque Country, at this extraordinarily vibrant festival that itself transcends borders, cultural, regional, and international. It feels like a real homecoming. So I'm so very honored to receive this award. Thank you, San Sebastian. Thank you, Donostia. Alfombra gorriaren ertzetan segitzen dugu Donostiako 72. zinemaldian, eta asteburuari begira jarrita izen abizenak emakumezkoenak, Kate Blanchettek Donostia saria jaso du, euskaraz lehen hitzak, ez da ez bere konpromisoaren adierazpen bakarra, Palestinarekin elkartasun ikur eta keinu ere intzuelako Kaneko alfombra gorrian, Nebenka kasua auziare izpide eta erreparazio ariketa ere bilakatu da Kursaleko kubo handiko proiekzioa, bide horretan gaur emakumeen aurkako sexu abusu eta trataren zein adingabekoen egoeren aurkako nazioarteko guna izanik, Girls at Station ere izango da protagonista, Euskal ekoizpena berau, edozein kasutan euskarazko filmei dagokienean, Irizarra sariera leian gainera, erreplika eta 8tik infinitura gaur protagonista. Baina gaur Donostiako tabakaleran, euskal emakume zinegilek, industriako emakumeek jardunaldi egin dute, eta auzi interesgarriak mai gainean jarri gainera, ekoizpen prozesuetan, diru laguntza lerroetan, eta oroar lan baldintzetan, zinemagintzan emakumeak oraindik ere atzean segitzen dugu, eta ikuspegi feminista txertatzeko beharra nabarmena da. Bide horretan, datu bat emango dizuegu, 2020 geroztik, ez da fikziozko euskal filmerik izan, emakumeek zuzenduta, eta horri buruz galdetu diogu hain zuzen ere, filma euskaraz zuzendu zuen azken zuzendariari lanik falta ez zaion eta eskuartean proiektu gehiago dituen Lara Izagirreri. Eta ez da erreza eta gogoeta asko egin ditugu elkarrekin jakiteko zer esan nahi zuen gaur gu hemen egoteak eta honetaz hitz egiteak, zinema jaialdi batean, eta oso garrantzitsua da, eta espazioak handitu egin behar dira, nik uste elkarrizketa oso garrantzitsua dela, zinema munduan, euskal zineman izan behar duguna, nola sortu ekoizpen feministagoak, eta bai, garrantzitsua da gaurko eguna, ospatzea ere bai, bagaudela, bagarela, hemen elkarteak bultzatutako argazki honen bitartez ere bai, askotan entzun izan dugulako ez ginela nahikoa, eta orain bai, urtero argazki honekin erakusten dugu bagaudela, eta sortu den elkarrizketaren bitartez ere baditugula gauzak beste modu batera egiteko bintzat borondatea badugula. Orain, datorren astean hasten naiz filmatzen, film labur bat, Bilbon, Otzarkoagako emakume hijitoekin, oso ederra, asko ikasten ari naiz, eta gogotsunago, grabaketarako. Bestalde daukat beste dokumental luzen metrai bat amaitzen gabiltza, eta Yerma, nire 3. pelikula luzea izango dena, euskaraz hau ere bai idazten ari gara. Donostiatik Bilbora ikusentzunezkoetan baita ere, Bilbon izan dugu Xabi Alo kazetaria. Xabi, konta eguzu? Hori da, BBK aretora etorri gara, gaur estrenatuko dutelako Iñaki eta Nico Williamsek euren dokumentala. Los Williams izeneko filma estrenatuko dute gaur esan bezala. 3 kontinentetan zehar 2 urtez egindako lanaren jarraipena da film hori, futbolaz, baina batez ere itxaropenaz, familiaz, sustraietara itzultzeaz eta ametsez hitz egiten duen filma izango da ikusiko dena gaur lehenengo aldiz hemen Bilbon. Ekitaldian Xavier Sagredo BBKko presidentea, Raúl de la Fuente zuzendaria eta dokumentala egin duten lantaldeko batzuk izango dira, baita zeinideak eta lagunak ere. Musika arloan, iragan astean iragarri zuen Gatibu taldeak 25 urte bete berriko dituenean, agur esango diola holtza gainean musikan aritzeari, hau dela eta gaur saldu hasi dira saltzen kontzertutako sarrerak, goizeko 8etan hasi dira kontzertuetako sarrerak saltzen, hurrengo urteko abenduaren 14rako sarrerak saltzen, eta minutu gutxiren baitan agortu dira guztiak. Hau dela eta bigarren kontzertu bat ere egongo dela iragarri dute, kasu honetan abenduaren 13an izango da, 2025ko
abenduaren 13an. Sarrerak erosi daitezke. Ondino ez da amaitu. Beste behin, zuen argizen gatibu izango gara. Elkartuko gara azken aldiz, eta kolorez jantziko dugu gure gada. Argiz etorriko da taula ganera, eta bizotzaren taupadak eunera joango dire. Zoro moduen jarriko gara, azke maitxeko dugu, azke bizi. Bizkaiarena beteko dugu, eta betiko moduen amaitxuko dugu, zuei lorak eskaintzen. Baina zuek segi dantzan, bizotza zuten deko zuen bitxartien, barrez oro hartien, eta batez be, bizi, topera bizi. Joan etorri bet da gure bizitze eta une honek. Baina bizotzak ez dugu zurrek esaten. Martxa, arileko eskatzen. Txoko txiki bat izen zaragatigu. Ezin izango zaitugu inoz astu. Baina, heldu da ordue. Agur esan barik, bagoiez. Telesforo Monzon laborategiak eta Euskal Herriko Unibertsitateko parte hartu ikerketa taldeak 2020an abiatu zuten naziometroa helburu batzuk zehaztuta. Euskal Herriaren independentzia nahia edo burujabetza nahia aztertzea. 6. edizioaren emaitzak iragarri zituzten iragan astean eta gaia hitz egiteko gurean dugu Carmelo Landa, historialari eta politikaria. Ongi etorri, Carmelo. Eskerrik asko. Bai, zuri esan bezala, naziometroaren 6. edizioaren datuak iragarri dituzte, Euskal Herriaren independentzia nahia edo burujabetza nahia neurtzeko helburuarekin. Euskal Herriarekiko pertenentzia atxikimendua 6. naziometroak jorratu duen gaia. Gaur egungo testuinguruan jorratu beharreko gaia dela uste duzu? Bai, zalantzarik gabe, nik uste dut aztertu beharreko gaia direla, batez ere, motivazioekin eta zergatiekin lotzen baditugu, ezta? Eta gainera evoluzioa aztertzen badugu. Zuk ondo esan duzun moduan, 2020an hasi ziren Telesforo Monzon laborategia eta Euskal Herriko Unibertsitateko parte hartu hau egiten, nik jarraipena egin diot, edizio guztietan ikusi dut bilakaera eta azterketa kritikoa ere egin dut, da beraz, uste dut interesa baduela bai. Asier Etxenik soziologa eta Aztiker etxeko ikerketa buruak naiz irratian esan bezala, 1400 inkesta baino gehiago egin dituzte apiriletik mehatzera bitartean datu jasotzeko, inkestak dira beti. Hala ere, gure gizartearen erakusleio bat ere badira, ezta? Bai, dudarik gabe, zuk esan duzu, argazki finkoa dira. Eta kasu honetan gainera, apirilean da maiatzean egindako argazkia. Claro, kontuetan hartu behar dugu orain irailean gaude. Eta udan, hain justu ere, hainbat gertaera garrantzitsu izan ditugu, eta arlo honetan zuzenean eragiten dutenak. Horien artean, kontuan hardezagun, ekainean osatu zen Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako gobernu berria edo jaurlaritza berria, eta PNV-ren erabakiz gainera PSOE-rekin batera egin zuen, hau da, hobetsi egin zuen PSOE gobernua osatzeko, eta ez, adibidez, beste hipotesi bat zen, gehiengo abertzalea kontuan izan, eta EAJ eta EH Bilduren arteko gobernua egitea, hori baztertu egin zuen, eta PSOE hobetzi, nik uste horrek eragin zuzena eta handia seguruenik duela gaur aztertzen dugun nazioaren gaian, ezta, dudarik gabe. Eta gero beste bat ematen du geografikoki urruna dela, baina nik uste politikoki eta sentimentuz oso hurbila da guretzat Katalunia. Katalunian abuztuan osatu zen Salvador Ilaren gobernua RC-ren apoioaz. Eta horrek irakurketa politiko eta ideologiko sakona du. Beraz, bi elementu hauek kanpo gelditu dira, inkesta lehenagokoa delako. Hori muga horiek kontuan izan behar ditu. Datuak hartzeko garaian, testuingurua orduan garrantzitsua dela esan genezake, aipatu bezala, Euskal Autonomia Erkidegoan, Gipuzkoan, Araban eta Bizkaian, hauteskundeak izan ziren duela hilabete batzuk, eta Imanol Pradales lehendakari berria dugu gobernuan, askotan esan izan da azken boladan
kasu honetan, abertzaletasuna nagusi izan dela hauteskunde hauetan, hala ere, erabakiak hartu dituzte politikariak eta alde batetik joan dira aukera desberdinen aurrean. Hala ere, Euskal Herrira begira, ez da Euskal Herria ez da Euskal Autonomia Erkidegora soilik mugatzen Euskal Herria, eta datuok Euskal Herri osora zabaldu dira, eta naziometroaren datuei erreparatuz, Euskal Herriarekiko atxikimendua eta Espainiarekikoa eta Frantziarekikoa positiboak direla dio. Hala ere, nabarmen handitzen da Euskal Herriarekiko atxikimendua, izan ere, utxetik 10erako eskalan 7,8koa baita Euskal Herriarekikoa eta 6,4koa bigarren hau da Espainia eta Frantziarekikoa. Puntuak puntu, distantzia nabari da, ezta? Hau zuk ere igartzen duzu? Begira, nik uste dut inkestaren planteamentuan, galdetegian eta gero interpretazioan ere akatz bat dagoela hemen. Eta nire ustez, horrela denez, azalduko dut da argituko dut. Nik ez dut uste pertenentzia modu bertsuan edo maila berean aurkeztu daitekenik eta azter daitekenik Espainiako edo Frantziako pertenentzia eta Euskal Herrikoa. Da esango dut zergatik. Kasu honetan, naziotasuna, euskal naziotasuna, sentimentu eta borondate bat da, ez da oso sakona, da oso edatua, eta nik esango nuke gainera majoritarioa dela Euskal Herrian. Hau da, euskalduna gara, gu euskalduna gara. Aldiz, Espainiar da, Frantziar, pertenentzia ez da maila berekoa. Da, hain justu ere bi estatuk inposatu egiten duten pertenentzia. Hau da, formalki eta inposaketaz nineu espainola nintzateke ofizialki, baina nienaz, espainola sentimentuz da borondatez euskalduna naiz. Orduan, naziotasunak ez dira positiboak maila berean hirurak, kontrajarria dira. Nik uste euskal naziotasuna dala sentimentu positiboa Euskal Herri osoan, eta gainera nik esango nuke gehiengoa, eta hemen desenfoke handi bat dagoen arren, nik uste pertenentzia espainiarra eta frantziarra gutxiengo nazional bateko sentimentua dira Euskal Herrian. Hau da, Espainia eta Frantzia, eta espainiartasuna eta frantziartasuna, eta hau behingoz argitu behar dugu, gutxiengo nazionalak dira Euskal Herrian. Da gehiengo nazionala da euskaldunona, euskal pertenentzia. Hori noski ez bada ondo enfokatzen, ezin da ondo interpretatu nire ustez. Da hemen akatz hori dago. Ildo beretik gainera, datuek diotenez, atxikipen bakoitza ez da berdin hautemanten, Espainiar edo Frantziar atxikimendua ere hizkuntzarekin dago gehiago lotua, hau da ikuspegi funtzionala gainentzen da, eta Euskal Herriarekiko atxikimendua aldiz, erabat desberdina da. Hizkuntzari garrantzia ematen zaio, ez baina neurri berean eta kulturak eta elementu emozionalek eragin handiago dute. Begira, hemen ere errespetu osoz esan da, baina usteot akatza dagoela planteamentuan. Alde batetik, hizkuntza eta kultura ezin dira bereizi. Hau da, hizkuntza bat da kultura propio baten ardatza. Eta euskal kultura kasu honetan, euskal hizkuntzari lotua dago ala beharrez. Eta gauza bera gerta daiteke frantziar eta espainiar kulturarekin hizkuntzari lotuak. Baina ni neuk ez dut uste, ikuspegi funtzionala badute, Euskal Herrian frantziar edo espainiar sentitzen direnak, ez da, obligazioa izateaz aparte beraientzat inposatua delako. Baina funtzionaltasun hori ez da hizkuntzarekiko, edo ez da bakarrik hizkuntzarekiko, da batez ere estatu bi inposatuek eskaintzen dituzten zerbitzuekiko nik uste dut. Eta beraz hemen ñabardura oso garrantzitsua da, ezin dira nik uste konparatu, Ezin dela konparatu, Euskal Herriko atxikipen sentimendu hori edo eta Espainiar edo Frantziar atxikimendu hori aurretik dagoen kontestu eta historia guztiagatik agian? Noski, hola da, hau da, Euskal naziotasuna da historiatik datorrena, baina batez ere sentimentu eta borondate bat, beti ukatua izan dena eta gaur egun ere ukatua dena. Hau da, konturatzen bazara, Espainiar estatuak da Frantziar estatuak da bertako alderdi politiko nagusiek ez dute onartzen Euskal Herria dagoenik.
Hau da, euskara bai, onartzen dute Euskal Herriko inguru batzutan, debekatu ere egiten dute beste batzutan, baina esan nahi dute Euskal Herria errealitate kultural ez bakarrik, baizik eta politiko bezala eta nazio bezala ez dute ontzat ematen, ez dute onartzen. Beraz, ezin da konparatu Espainiar da Frantziar naziotasun inposatu horrekiko inoiz. Nik uste hor akatz metodologiko eta planteamendu akatz handi bat dagoela. Hori zuzendu egin behar dugu, gure herriaren egoera soziopolitikoa eta egoera kulturala aztertzerako orduan, dalako azterketak egiterako orduan. Nik uste horiek akatz sakonak eta larriak direla eta gero desenfokea dakartela ondorioetan. Izan daiteke agian bai, kontekstua kontuan hartzekoa da zalantzari gabe, hala ere datuak izan dira jaso dituztenak kasu honetan 6. edizio honetan, eta aipatu bezala lurraldez lurralde badira aldeak eta historiak ere, gure historiak ere eragina izango luke kasu honetan, nazio gisa ulertzeko eran ere bai, kasuetan datuai begiratuz, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan euskal nortasun bereizia da nagusi, Nafarroa garaian Nafar nortasuna gaientzen da, Euskal edo Espainiar nortasunaren gainetik, Lapurdi, Nafarroa bere eta Zuberoan azkenik euskal nortasuna eta frantsesa nahiko bateragarriak dira, jende askorentzat, lurralde Euskal Herria nazio bezala ulertzeko eta sentitzeko modu asko dauden erakusle da dira datu hauek, esan bezala, zure ustez, esan bezala, hori, historia horrekin ere lotura handia daukala. Bai, begira, hemen ere daukagu beste adibide bat, ezta? Datu batzuk gurutzatu egin dira, da bai, datu gurutzaketa soziologian zilegia da, baina ezin dena da modu egokian egiteko batzuk gurutzatu eta beste datu esanguratsuak oso ez gurutzatzea. Adibidez, nik egiten dudan galdera eta hemen ez dago erantzunik, da, begira, datuak aztertuko bagenitu euskalduntasun, hau da, euskararen ezagutza eta erabileraren arabera, ze emaitza izango luke horrek? Seguruenik, independentzia zaletasuna, estatu propio, nahia, eta bar, askoz, hipotesi bada, baina ala uste dut, askoz, handiagoa litzateke euskaldunon artean, erdaldunon artean, baino Euskal Herri osoan, seguruenik. Zergatik ez da egin hau? Ez da egin. Eta aldiz, ontzat ematen da, fenomeno bat, naturala ez dena eta inposatua dena neurri handi batean. Sentimentu mailan da borondate mailan hitz egiten badugu, biztan da eta irudi hauek ere frogatzen dute, Pirineoaren alde bietara badagola borondate bat Euskal Herri bat osatzeko, hau da, bat gara, esaten dugu gaur egun ere bat gara. Eta aldiz, hemen oinarri metodologikotzat hartzen da gaur egun dagoen zatiketa, eta zatiketa hori neurri batean inposatua da. Ez da berez Euskal Herritarron aldetik sortzen dena. Historia dago, historiak askotan bereiztu egin gaitu, baina gure nahia batasuna da, borondate hori da, eta euskalduntasuna da. Beraz, nik ez dut uste metodologikoki zuzena denik berez inposatu dizkiguten hainbat elementu objektibotzat hartzea. Hala nola hizkuntzarena, naziotasunarena edo zatiketarena. Ez da zatiketa naturala, artifiziala da nik uste dut. Datuak datu, orduan, sentimendu nahia bideoazoaren beste aldean hemengoan, gogorra edo handia dela esango zenuke, gogorra beharrean agian handia. Dudari gabe, baina ez bakarri sentimentua borondatea, hau da. Euskal Herria nazio bat bezala antolatzeko eta nazio honi antolaketa demokratiko bateratua emateko borondatea oso handia da. Gero noski barne egituran ikusiko dugu nola gauzatzen den hori, baina Euskal Herria bat dala nazio bat garela, ipar eta ego, eta nazio horrek behar duela independentzia eta estatu propio bat hori nik uste sentimentua baino gehiago dela, da ikusten den beharra edo premia. Baina, klaro, zuk aztertzen baduzu inkesta batean estatu gintza edo independentzia nahia eta ez duzu horren oinarrian dagoen fenomeno aztertzen, eta fenomeno hori da hain justu ere
naziotasuna, nazio propioa izatea, hor akatz handi bat egiten dugu. Nik uste dut, estatu propio izatea eta independentziak badutela oinarrizko elementu bat oso importantea eta da naziotasuna. Euskal Herritarrok gure etorkizun politikoa erabakitzeko erreferendum bat egiteko gero eta hurbilago egon gaitezkela uste duzu, beraz, esan bezala datuak datutan soilik gera daitezke, baina kalera atera eta jendearekin hitz egin dela, uste baino nahi handiagoa dagoela esan genezake? Bai, nahia handia da, baina posibilitatea referendum bat egitekoa, nik ez dut ikusten Espainiaren da Frantziaren aldetik, hau da, nik ez dut uste estatu biek hain justu ahula direlako Euskal Herrian, ez dut uste estatu biek erraztuko dutenik autodeterminazioa referendum bat, edo hobe esan da, zehatzago esan da, estatu independente bat egiteko erreferendum bat, estatu propio baten aldeko erreferendum bat ez dut uste erraztuko dutenik eta eskarmentua badugu hor, bestea beste Katalunian gertatakoarekin. Ez da, Katalunian aldez ala moldez, baina kontrara ere lortu zuten 2 milioi baino gehiago katalanek erreferendum batean parte hartzea, independentziaren alde boskatzea eta ikusi duzu zein izan den Espainiar estatuaren erreakzioa. Ez da, beraz, hor dago beste nik esango nuke ikuspuntu inosoa gutxienez, ez du gehiago esango, baina inosoa bai, jenteari galdetzea, bueno, gatazkarik espalego zuke nahiko zenuke estatu propio bat, gatazka Espainiarekin da Frantziarekin beti egongo da. Ez dute ontzat ematen Euskal Herriak, Euskal Nazioak estatu propio izatea. Ez badute onartzen Euskal selekzio bat kiroletan nola pentsatuko dugu haue borondate honez onartuko dutela estatu propio bat. Horretarako zer behar dugu Euskaldunok naziogintza. Euskal Herri barruan sendo egin. Eta hortik aurrera gero nazioarteko komunitatearen laguntzaz lortuko dugu estatu propio bat, baina ez tamalez Espainiar da Frantziar estatuek bidea erraztuko digutelako. Datuak begiratuz, Madrid edo Parisek tokia adostutako referendum bat onartu edo debekatu beharko luketen galdetzean, gehiengo zabal batek onartu beharko luketela uste dute, 93,9%, badakit datuetan ezin garela, zure iritziz behintzat ezin garela inbeste fida atzean duen testuinguru guztiagatik, hala ere, gehiengo batek nahia baldin badu, hauteskundeetan ere igartzen daren, aipatu ditugun bezala Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundeak aipatu ditugu, baina, hala Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian ere bada nahi hori eta hala ere ikusi da baita txirrindularitzan, baita herriz-herri egindako ekimenetan, beraz, egoera sakonago aztertu daiteke. Dudarik gabe, baina pausoak eman behar dira Euskal Herrian. Esan nahi dut, nahia biztan da, are gehiago nazio bat dago, gu nazio bat gara. Ukatu egiten digute hori ere, baina nazio bat garen aldetik eta sendatzen badugu gure izaera nazionala Euskal Herri osoan, behar bada nahia bihur daiteke realitate. Baina ez Frantziak eta Espainiak bere kabuz erraztuko digutelako, ez digute erraztuko, eta jendeari esan behar zaio argi eta garbi. Bidea izango da naziogintza egitea, hau da, nazioa sendortzea Euskal Herrian. Begira, hemen badago ondorio bat ere garrantzitsua. Espainian da Frantzian egiten den politika, hango aliatua bilatuz eta bar, Espainia eta Frantzia indartzen dute. Aldiz, ondorioz, Euskaldunok Euskal Herrian finkatu behar dugu gure politikaren indar nagusia. Euskal Herria indartzeko hori ondorio oso garrantzitsua da. Da hori inkesta hauen irakurketan ez dut ikusi, baina ondorio hori oso argia da. Estatu propio bat eta independentzia nahi badugu etorkizunerako Euskaldunok Madrilen da Parisen baino gehiago Euskal Herri osoan egin behar dugu lan geure nazioa indartzeko. Herrian bertan, naziogintza egitea da beraz egiten duzun proposamena, hortik tiraka ara ere badira ekimenak, ez da? Adibidez, gure esku dago ekimena edota herriz-herri egiten direnak.
Bai, ekimen asko dago, baina batzuk ez dira ikusten begira. Adibidez, uda honetan, Euskal Herri osoan Euskal Aventura izeneko ekimena egin da, eta hori urtero egiten da, eta txalogarria da, iparraldean batez ere garatu da, zubero bat ikasita, ez da Euskal Aventura. Gazte jentea implikatzen du, eta oso positiboa da. Gero, adibidez, naziogintza izeneko erakunde batek, elkarte batek proposatu du, udaberritik aurrera ari da herririk herri proposatzen, Euskal Herri osoan euskaldunak gehiengoz diren herrietarako, sistema linguistiko propio bat garatzea euskara nagusi bihurtuta. Hor dago beste bide bat. Gero, oraintsu, Ipar Euskal Herrian bide batez esan da, aurkeztu da, eta lehenengo bilera egindu bat gara izeneko ekimenak. Euskal Herria bere osotasunean nazio bat dela, eta nazio hori indartu behar dela adierazten duena, ez da? Bueno, hainbat ekimen daude herri ekimenak, eta nik uste dut hori dela ardatzen nagusia. Euskal Herrian nazio bezala indartu behar dugu hemen bertan. Eta hortik aurrera etorriko zaigu sendotasuna bai politikan eta bai estatu propioa eta independentzia lortzerako bideak. Esandakoa kontuan izanik, beraz, ondorio nagusi bezala, herrigintzan, naziogintza lantzea izango litzateke zure ustez egin beharrekoa? Bai, eta gainera euskara ardatz hartuta begira bertako hizkuntza Euskal Herri osokoa propioa euskara da. Eta bai frantsesa, bai espainola, orain derrigortu egiten badituzte ere eta euskara baztertu nahi dute askotan, baina horiek dira estatu kolonialek inposatutako hizkuntza gurean, ez dira hizkuntza propioak. Eta naziotasuna, bertoko naziotasuna, euskalduntasuna da, euskal nazioa da gurea. Eta bai, pertenentzia frantziarra edo espainiarra sentitzen duten herritarrek Euskal Herrian, gutxiengo nazional bat dira, orduan eskubideak errespetatu behar zaizkie, baina eskubide nagusiak Euskal Herrian nazio eskubideak izan behar dute, Euskal nazioaren eskubideak. Euskara aipatu berri duzula, egunerokoan ditugu euskararekin loturiko albisteak, irudietan Euskaren oldarrarliaren salaketa egiten den manifestazio bat dugu. Duela gutxi Donostian gainera udaltzainekin loturiko beste kasu bat izan genuen, eta salaketa ere egin zen Donostian bertan, hau da, udaltzainek euskaraz jakin beharko luketela gaitzetsi zuen, esan zuen auzitegiak, ez zutela behar, hau da, euskara jakitea haien lana egin ahal izateko. Donostian bertan horrelako neurriak hartu izan baldin badira, zer pentsa ere eragiten du, ez da? Hau da, Donostian bertan euskara asko entzuten omen den berez, hiri batean horrelako neurriak hartzen baldin badira, nora iritsiko gara, ez? Begira, hori disparate bada, esan nahi dut, hemen Espainiako justizia sistemak eta Frantziako justizia sistemak Donostian edo Bilbon edo eta Baionan, gogoratu Baionan oraintzu, ez da, Gorka Torre, euskararen militanteak izan duen prozesamentua eta zigorra, ez da, Baionan. Orduan, Baionan eta Euskal Herri osoan, Bilbon, Donostian eta hainbat herritan, euskararen kontra hartzen diren erabakiak zentzu kontrakoa dira. Hemen edatu behar den hizkuntza naturala euskara da Euskal Herri osoan. Eta bai gaztelera, bai frantsesa dira gutxiengo, berriro diot, gutxiengo nazional baten hizkuntzak. Errespetatuak izango dira neurri batean, baina ezin dira inposatuak izan, da are gutxiago euskara bertoko hizkuntza baztertuz. Hori da kontraesan absolutu bat. Hori historiaren kontra doa eta etorkizunaren kontra doa. Hau ere kontuan hartzeko bada, hurrengo inkesta batean agian, edo hurrengo azterketa batean, Carmelo, esandako guztiak kontuan izanik, ze ondorio aterako zenuke naziometro eta baita gaur egungo Euskal Herriko testuinguruari dagokionez? Bai, begira nik ezagutzen dut Asier Etxenike eta errespetatzen dut, estimatzen dut, eta bai, Astiker enpresa ere, berak nolabait esan ordezkatzen duena eta proposatuko dizkiot egokitzapen hauek. Nik uste dut inkesta hauek ona direla, baina kontu handia
izan behar dugula enfoke metodologikoan eta edukien enfokean. Da nik uste hor badagola zer hobetu eta saiatuko gara 7. ediziorako hobekuntzak egiten, zertarako eta geure nazioaren, Euskal Herriaren irudi zuzenago eta egokiagoa atera dadin. Esandakoarekin agurtuko zaitugu, Carmelo, esker mila naziometroaren inguruko hausnarketa barkatu plazaratzearren. Eskerra zuei eta nahi duzuen arte. Thank you.